Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako osasungintza ituna sortzeko bilkuretarako deitutako beste eragiletako bat EH Bildu da. Bilkuran bertan izan zen Rebeka Ubera parlamentaria, egunon? Egunon. Bueno, jakineko genukea zer moduzkoa izan den lehen bilera, nolako valorazio egingo zenuke? Bueno, lehenengo bilera izan zen, esango nuke informatiboa, ez? Beraiek berri eman ziguten metodologiaren inguruan, osasun zailburuak helarazi ziguten diagnostikoaren zertzelada batzuk bota zituen, eta gero aukera eki genuen galdera eta erreguetan parte hartzeko. Beraz, oraindik ikustear nola gauzatuko den, bai. Horren zakit, kanpainan zehar eta baita ere urte politikoko une ezberdinetan EH Bilduk strukturazko aldaketak aldarrikatu izan ditu. Esparrua proposa da hau, hori bertan... Izan daiteke, emaitzaren arabera. Ikusten baldin badugu bertan diagnostiko on bat, zorroz bat egiten dela, egoera honetara ekarri gaituen politikak identifikatzeko, eta jakiteko zehazki zergaitik gauden egoera honetan erantzukizunak kanporatu gabe eta ardurak kanporatu gabe, eta gero diagnostiko horri erantzun bat emateko neurri egokiak jasotzen baldin badira, izango da ituna egokia izango da gaur egun daukagun egoera iraultzeko eta herritarrak eskatzen ari direnari erantzuteko. Horriz badio erantzuten, ez da izango baliagarria. Itunaz gain, ituna ez da errezeta magiko bat izango, eta itunaz gain ere dagoeneko osasun zaila neurriak hartzen egon beharko litzateke. Eta hori da adibidez, udaran faltan bota duguna, ez? Peio Pradalesekin bildu zenean, dokumento bat helarazi genion, jada gauza batzuk eskatzen zituztelako erantzunak eta neurriak hartzea, esaterako basurtoko bihozkirurgiarekin, ikusi izan, borondate dagoenean, neurriak hartzen direla, ez? Eta hor adibidez, emergentzien inguruan, etenik gabeko arreta gunen inguruan, lehen arretaren inguruan, badakigu, ez, gauzak egun batetik bestera ez direla konpontzen, baina pentsatzen genuen, eta pentsatzen jarraitzen dugu, jada neurri batzuk hartu altzirela, eta hor, ikusten dugu, oraindik gobernua bide horretan ez direlakin. Hala ere, postekoa da maila deitu izana, tresna guztiak dira beharrezkoak, pandemiatik ari ginean eskatzen beharrezkoa zela eragile desberdinen arteko mekanismo bat eta tresna bat, zen osasun arloan ez dagoen kulturarik eragile desberdinen artean neurriak adosteko, eta pentsatzen dugu itun honek bide horri ekin beharko liokela. Beraz, bide horri ekiten baldin badio, iruditzen zaigu emaitza positiboa izan daitekela. Joango gara ikusten zer ematen duen prozesuak. Hor, hain zuzen, abia puntua, osasun sistemaren balantze bat sortzea da, eta honen abia puntuaren abia puntu ere ezagutu zen. Ez dakit, zer nolako valorazio egingo zenuke atzo sailburuak azaldu zuen horretaz? Lan asko daukagula horretik egiteko. Bote prontoan, oraindik sakontasunean ez dugu irakurri, gauzak, bere denbora eskatzen dutelako, zorrotz eta zehatz irakurri eta aztertu alizateko, baina atzo gain begirada bat eginda, ikusi genuena zen, datuen pilaketa bat eta jasoketa bat dela diagnostikoa eta ez dela sartzen. Ez dela sartzen, analizatzera, aztertzera, zerk ekarri gaituen egoera honetara, sistema zergaitik dagoen egoera honetan, zerk ez duen funtzionatzen, zertzuk diren indarguneak, egia da, ez? Datuak, argazki bat eman dezaketela, baina datu horietatik, interpretazioak, ondorioak atera behar dira, eta hor, agian desberdintasunak egon daitezke, eremu batzuetan, beste batzuetan ez. Orduan, guzti hori aztertu behar da eta maigaineratu behar da, eta hor guztiok gobernuak ere bere azterketa egin beharko luke, eta gu orain horretara jarriko gara, jada hasiak gaude. Bere garaian ere egin genuen, hauteskundeen aurretik ere, legegintzaldi osoko eta aurreko legegintzaldietako azterketa sakon bat, diagnostiko bat, eta orain diagnostiko hori
eguneratuko dugu, eragile desberdinekin ere kontrastatuaz eta iritze desberdinak jasoaz. Eta zentzu horretan ere, EH Bilduren partetikan, zer nolako elementuak nabarmentzen dituzue? Guk beti azpimarratu izan dugu pertsonal politika errotik aldatu behar dela. Ikusi dugu urteetan bultzatu dela behin-behinekotasuna, mugikortasuna handia, eta horrek ekarri duela azkenean zentroetara, ez atxikitzea, formazioa ez dago, asistentziaren kalitatean ere, ez du lagundu, eta hor, ez du lagundu ere, behin-behinekotasun horrek lehen arretan hain beharrezkoa den jarraikortasuna eta herritarren eta osasun ekipoen arteko elkar ezagutza eta evidentzia zientifikoa dago, elkar ezagutza hori urtetan mantentzen baldin bada, elkortasunean jaitsera badago, inpaktu badago, larrialdietako zerbitzuetan ere inpaktu bat izan dezake, ospitaleratzeetan ere. Orduan, hor hainbat elementu ditugu, ez? Guretzat ere, beste elementu bat izango da kudaketa ekipoak, antolaketa, adibidez, osasun saileko eta osakidetzako organigrama beretik hasita ikusten da, ez? Nola osasun sustapen, prebentzio eta asistentzia, nola daude legelari, ekonomilari, informatikari arduradunen azpian, ez? Eta iruditzen zaigu harta sustapen, prebentzio prozesuak, profesionalak eta herritaren artean definitu behar direla eta gero besteak, ez? Behar diren bitartekoa jarri behar dituztela hori garatzeko eta historikoki alderantzizkoa izan da, ez? Ikusten dugu ere, 2023ko osasun inkesta, 5 urtetik behin ateratzen dena oso instrumentu potentea, instrumentu horrek adierazten digu zein dan EAeko gizartearen poblazioaren osasun egoera, adierazten dugu herritarrak, adierazten du ere herritarrak ze betetzen maila daukaten sistemarekiko, hainbat elementu ematen dizkigu eta datu ematen dizkigu, eta 2013ko inkesta horrek adierazten dugu osasun bilakaeran joera negatibo badagola, eta joera hori neurtu egiten da adierazleekin. Horri buelta eman behar zaio, eta hor hainbat elementu daude, ez, aztertu beharrekoak, eta buelta eman beharrekoak, eta guzti hori maigainan jarri beharko dugu. Hor baita ere, balantzearen oinarritako bat, aipagaietako bat ere bada gizartearen sartzea, aipatzen da honek baliabide gehiago eskatuko dituela etorkizunean eta zaintza lan gehiago. Ez dakit, zaintza bera, esparru zabal bezala ere, ez dakit, itunean sartu landu eta eztabaidatu daiteken elementua da? Zabalpen horreraino iritsi daiteke? Hor zuzenean osasun ereduaren begiradarekin lotuta dago. Egoera honetara karri gaituena osasun eredu zehatz bat da. Eta eredu hori aldatuko balitz lagundu dezake, sustapenetik hasita lan egiten. Eta momentu honetan gehiago kokatu da osasun saila gehiago asistentzian, osakidetza asistentziara dedikatu da, batez ere, eta ez pertsonak hartatzera, baizik eta patologiak, patologiak diagnostikatu eta tratatzera, Eta ez da inbeste landu, sustapena, prebentzioa, alduntze komunitarioa eta lanketa guztia. Eta horretarako ere, osasun sailak badaka instrumentua dela osasun publikoko zuzendaritza eta adikzioena, sustapena landu beharko lukena. Eta iruditzen zaigu hor, lanketa, begirada hori erdigunean jarri behar dela, sustapenarena, eta hor beste eredu batetaruntz joan beharko garela. Eta ez da bakarrik gizartea aldatu delako, baizik eta eredu kontua ere bada. Gizartea aldatu daiteke, baina antolaketa eta begirada, osasun begirada berdina egiten jarraituko balu osasun sailak, egoera berdinan aurkituko genitzake. Orduan pentsatzen dugu, herrietatik zainketa hitz egiten dugunean, hori benetan egikaritzeko eta artikulatzeko lan politak egin daitezkela lehen arretarekin, komunitatearekin,
zerbitzu, gizarte zerbitzuekin, eta bestelako politikekin, ez? Hor azkenean, hau evidentzia dago, horrela landu genuen ere aurreko legegintzaldian gure taldeak osasun publikoaren legeari begira, hor importantea da, osasun determinantei dagokien pixua ematea, osasun politika gainerako politika guztietan txertatzea, baina, esan dudana, eredu hori, orain arte, jaurlaritzatik ez da bultzatu, ez da implementatu, orduan hor bestelako buelta bat eman behar zaio asistentziatik haratago. Eta hau ez da bakarrik demanda kontua edo gizartearen zartzean fokoa jarri behar, bai? Da, eredua eta begirada kontua. Hor, bileran, hor, aipagaietako bat metodologia bera izan zen, ez dakit zer eman da zentzu honetan jakitera, nolako izango da lan prozesua? Prozesuak fase desberdinak izango ditu, hasiko gara diagnostikoarekin, horrela planteatu zuten, eta behin diagnostikotik pasatakoan, orduan, pasako litzateke ez, oinarriak zehaztera, jarri ziren epeak, oso epe motzak ziren, ematen zuen ez, presa dagoela, baina iruditzen zaigu gai hau patxadaz landu beharrekoa dela, ze gauza bada itunan egin beharreko lanak, eta beste gauza bada gobernuak egin behar dituen lanak, bai? Ze ituna abian dagoen bitartean, gobernuak bere erantzukizunak ditu eta bete behar ditu. Eta ezin dena da, ez? Ituna abian dagoelako, nolabait itunak gizartak dituen arazoei erantzun beharko lukeen bezala irudikatu. Eta hor iruditzen zaigu gauza patxada sartu behar direla, eta hor metodologian, iruditzen zitzaigun eman ziren epeak, igual estuak zirela. Eta ikusi beharko dugu nola joango den garatzen. Hor, gizarteak osasungintzaren baitan duen eztabaidan asko aipatu izan da, zerbitzuen privatizazioa, arlo honetan aldarrikapenik eramango du EH Bilduk? Noski, guk ikusten dugun arrazoietako bat osasun sistema publikoaren egoerarena izan da, urteetan uste joan direla, osasun sistema publikoa argaltzen joan direla, eta hau ez da izan bakarrik hainbat zerbitzuen kudeaketa kanporatu delako. Bai? Hor, hainbat politika implementatzen direnean, privatizazioa bultzatzen da eta sistema publikoaren ahultzea bultzatzen da, adibidez. Itxarote zerrendak, ez? Kezkatzen gaituen elementu bat. Itxarote zerrendak, bi modu daude itxarote zerrendai aurre egiteko. Bata izan daiteke, osasun sistema publikoa indartuz, eta beste bat izan daiteke zerrendak murrizteko pribatura bideratuz. Orduan, zu pribatura bideratzen baldin baduzu, zer gertatzen da, berriro ere lehengo egoeran aurkitzen zara, egoerari ez diozu egituratik heldu, eta berriro aurkituko zara, itxarote zerrendak areagotzen joango direla. Ez dituzulako neurriak osasun sistema publikoan hartu, osasun sistema publikoak, ez? Itxarote zerrenda hoiek beste erabatetara kudeatzeko, itxarote zerrendak ez areagotzeko, antolaketa ereduak aldatzeko, eta bar. Hori ere, hor ikusten da, implementatzen diren politikak zer eragin izan dezaketen, ez? Hor, zentzu honetan ere, ez dakit, Confebaskek ere ordezkaritza dauka, ez dakit atzokoan hitz egin zuen pixkat osasungintza pribatuko enpresen izenean ere, edo... Ez, atzokoan ez zuen hitz egin enpresen izenean, gure harritzekoa da, ez? Confebask gizako entitate bat osasun mailan egotea, ikusiko dugu, ez? Eragile bakoitzak mai gainean zer jartzen duen. Guk azkenean gure ekarpena egitera joango gara, besteak entzutera, eta gu garbi daukaguna da, gure helburua izango dela osasun sistema publikoa
indartzea, erdigunean jartzea, benetan instrumentu eraginkorra izan dadin, biztanleriaren osasun egoera ona izateko. Aipatzen zenuen pertsonal politika ere zuen EH Bilduren oinarri nagusietakoa izango dela balantze horretan, eta egin beharrekotan askotan aipatzen da zaila izaten dela osasun arloko profesionalak kontratatu ahal izatea, bestelako txokoetara, bestelako herrialtera joaten omen direlako, zentzu honetan EH Bilduren zein da errezeta edo zein da proposamena? Hombre, historikoki hor ikusten dugu utzikeria bat egon dela pertsonal politikari dagokionean, bapatekotasunean kudeatu dela, eta ez da diru kontua, hemen hau ere egiturazko kontua da, ez? Eta ez dakigu zein dan, zehazki Osakidetzak daukan beharrak plantillari dagokienean zeintzuk diran, bai, historikoki ez da benetako azterketa bat egin. Begira, pandemia horretik gabiltza gai honekin, Europak bere dagoeneko ohartarazi zion Jaurlaritzari, bultzatzen ari zen pertsonal politika behin-behinekotasuna ez zela egokia, Jaurlaritzak ez zuen kasurik egin, beste kaldera begiratu zuen, pandemia etorri zen, pandemiak oraindik eta gehiago azaleratu zuen egoera, berriro hor sententziak egon ziren Europakoak, azkenean estatuak hartu zuen esku eta estatuak esku hartzerakoan egonkortze prozesuak martxan jarri ziren, baina ez Jaurlaritzaren borondatez. Bai. Hor ditugu hainbat lanpostu modu identifikatu gabe, egiturazko beharrak betetzen ari direnak, kodifikatu gabeak, Osakidetza ezi bakoitzean zenbat lanpostu behar ditugun ere, hor balorazio bat egin behar da, lankargak aztertu behar dira, behar den plantilla azaleratu behar da, eta eskaini beharreko baldintzak bestelako batzuk izan behar da, ez? Egonkortasuna, formazioa, ikerketa, bestelako kontratu eredu bat, eta horrekin aritu izan gara. Adibidez, ez? Asko hitz egiten da lehen arretaren prestigioaz, bai? Baina zer da prestigioa? Zer egin da benetan lehen arreta prestigiatzeko? Gure ustetan ez da benetako neurririk hartu. Zeren asko hitz egiten da medikuak falta direla lehen arretan, baina profesionalak esaten digute, ez dagoela ratioak begiratuta, Europako beste herrialde batzuekin, eta ez dela inbeste profesional gabezia, baizik eta eskaintzen diren baldintzak ez direla egokiak, eta horrek ez duela laguntzen benetan atxikitzen, ez? Prestijari dagokionean, eta hori ikusten da adibidez, mir plazak gehiago ateratzen dira, baina lehen arretako lanpostuak ez dira betetzen, ez? Ez dago eskakizun bat lehen arretara bideratzeko. Orduan hor, benetan, horrek erakusten diguna da, orain arteko neurriak ez dutela funtzionatu, beraz, beste batzuk mahaigaineratu behar dira, eta ezin dena izan da, etengabe adabakietan, ezoiko orduetan, ezoiko ordainketetan oinarritutako sistema bat, salbuespen sistema bat izan, bai. Odan guzti horri buelta bat eman behar zaio. Hor, bileraren azkeneko zatian galdesken tartea gontzen, ez dakit, hartu zenuen hitza tarte honetan? Bai. Eta zer aipatu zenuen? Bueno, alde batetik osasun sistema publikoa indartzeko, egoera honetara karri gaituen, sistema publikoa egoera honetara karri gaituen politika horiek horiei buelta emateko foroa izan behar dela. Hori mahaigaineratu genuen. Bueno, hainbat gauza plantatu genuen ere, plataformak, osasun sistema publikoaren defentsan herritarren eragileak buru belarri ibili dira, beraien ekarpena eginez. Beraik ere adierazi dute, bertan foro horretan egon nahi dutela, baina ez dira gonbidatuak izan, hori ere mahaigaineratu genuen. Eskertu genuen bi hizkuntza ofizialetan lan egiteko aukera ematea, ez da ohikoa horrelako foroetan euskaraz egiteko, euskaraz lan egiteko aukera ematea, eta hori ere azpimarratu genuen.
Eta, bueno, bestelako hainbat elementu ere, baina nagusiki hoiek izan ziren. Eta erantzuna, zer aipatu zizuten? Bueno, erantzunak, egia esan, eragile asko ginen, gero guztiak hartu zuten hitza, eta, bueno, adibidez, foroan ez zeuden eragileek aukera izan dezaketela bereien ekarpena egiteko, bertan geunden eragileen bitartez. Hori izan zen erantzunetako bat. Bai. Hor, urrengo bilera urri bukaerarako izango da, ez dakite zerbait aurre ikusi da, balantze propio horretaz gain? Aurre ikusi dena da, eragile bakoitzak bere ekarpenak egingo dizkiola diagnostikoari, eta gu momentu honetan, lehen esan dudan bezala, zentratuko gara egiten ari garen diagnostikoa osatzen, aurkeztu dituzten datuak aztertzen, eta beste daturen bat mahai gainean jarri behar baldin bada, mahai gainean jartzen. Adi izango era urrengo bilkura horretara ere, Rebeka Ubera Etxe Bilduko legebiltzarkide eskerrik asko, goiz honetan gurean egoteagatik. Zuei eskerrik asko.